Ángeles. Guretzako ja partida danak izan dira hilirobizikoak, eta bueno, ungo partida be guretzako oso importantea da. Eta bueno, haber lasai ateratzen garen, eta bueno, haber punto importantea lortzen dugun, ez? Bueno, elburua, ba hori, ba, iru partio hauetan, ba partio honak egitea, eta buruarekin ba, semifinaletara, ba ongi ez, ailegatzea.